Euskal Herriko Unibertsitatearentzat Arantzazulaben parte hartzea oso aberatsa da, berton sortu den testu inguru honi esker, beste bi unibertsitateekin batera, gizartearentzat hain garrantzitsua diren gaiak elkarrekin jorratzeko aparteko aukera eskaintzen duelako. Mondragon Unibertsitatearen balioa indartuko neuke ikerketa elkargune honetan egindako lanean, baina ez bakarrik Mondragon Unibertsitatearena, baizik eta EAEko 3 unibertsitateek elkarlanean egin dauen ikerketa ero egingo dituzten ikerketa guztien balioa indartu nahiko neuke, eta bestalde batetik balioan jarri gaur aurkeztu den demokraziaren inguruko ikerketa bera. Demokraziari buruz egindako ikerketa bat iruditzen zait, Arantzazulaben aterkipean egin daiteken oso gauza baliotsua, eta gainera Arantzazulaben baitan egiten diren beste gauza askorentzat elikagarri eta aberasgarri izan daitekeena. Izan ere, gizarte berrikuntzaren arloan, baldin badago eremu bat. Komunean duguna gizartean eta berebiziko garrantzia duena sistema politikoa da azken batean. Hortaz, gizarteak demokraziari buruz duen ulerkera horiek aztertu eta ikustea iruditzen zait, gero proposan daitezkeen berrikuntza eta esperimentazio guztientzat abia puntu egokiena. Hori, unibertsitate desberdinek lankidetzan egitea iruditzen zait herri bezala ere harro egoteko moduko ekarpen.